lagurpen egiten napardez zontan nolabait ezker abertzaleak berpizten duela Antxo Azkarra, momia moduan, eta gero berpizten dituztela Amaiurren soldadu nafar momiak. Eta beste alde batetik daukagu Zumalakarregi zonbia, aurreko filmetan agertu zana, eta hori, dijoa pixkat Iruñara bidean bere burua euskaldunen errege proklamatzera. Orduan, berriz ere dia bi bando elkarren aurka, haide nagusien gerra moduko bat, eta pixka bat tronua nork eskuratuko duen borroka bat da. 2010 inguruan geunden beti kontatzen dugu. Xabier Padin eta ni geunden indusketa batzuk ez, geunden katalogazio bat egiten. Ordu hartan arkeologian lan egiten genuen, Xabier arkeologian jarraitzen du, eta genukan lana zen katalogatzea trikuharriak. Eta orduan pasatzen genuen denbora asko, mendian, sasitartean, trikuharriak bilatzen. Junbar genuen argazki atera eta auta bestea. Eta orduan, igarotzen genuen denbora asko elkarrekin, bakarrik mendian, eta orduan hitz egiten genuen gustatzen zaizkigun gauzetaz. Pelikula frikiak, ezakite referentzia personaje historikoak, edo gertakari historikoak, politika, eta horako gauzak. Eta hoxe, kontu izan zen, esaten zula Xabierrek izkiztia zombi pelikula nahiko egin eta beste bat egin bat dugu. Eta berpiztuko dugu Zumalakarregi generala, zombi moduan, eta trilogia bat egingo dugu. Eta orduan izan zen, hasieratik genekien izango zala lehenengoan Zumalakarregi berpiztu, bigarrenean Agirre Banpiroa eta Partido Nazional Banpiroa berpiztuko genuen, eta hirugarrenean Antxo Azkarra berpiztuko genuela ezker abertzalearekin batera. Orduan irudikatu genuen trilogia bat bezala. Zergatik trilogia gustatzen zaizkigun pelikuletan bezala, ez? Star Wars, Indiana Jones edo Regreso al Futuro eta horrelako filmak, ez dakit. Eta horrela sortu zen, egia esan orain atzeraka begiratzen dugu eta batzutan iraganeko Xabier eta Beñatek egin ziguten putada porque, claro, bete egin behar dugu, orduan honeraino ekarri gaitu enbido horrek bota gainena batak besteari orain dela 10 urte. Eta orduan, hasieran ez genukan zinemari buruzko ideiarik, ez? Lortu genuen kamera bat, hauxe bezalako zerbait, genekin rek eman, eta modo normal eta tope, pixka bat, ezakit. Azkenean punkiak ere, hartzen dute gitarra bat, 3 akorde eta estenario da, orduan hoxe zen pixkat espiritua, gehiago denbora galdu beharrean egin eta jazta. Eta hortan, hasi ginen, grabatu genuen lehenengo zatia, ez dakit urterdian egon ginen hola, porque denbora librean egite genuen. Eta asmoa zen guretzako egin genuen eta lagun artean erakusteko. Baina, gero erakutsi genuen, nola zabaldu zen berria, egin genuen pelikula hau, taberna batean aurkeztu genuen, eskutik juntzitzaigun asuntoa eta leku batetik bestetik hasi zian ikusi nahi zutela esanez eta jun ginen leku batera bestea. Eta urte batzu beranduago, 2012an nola hasiko ginen egiten prestatzen bigarren zatia Joxean Zileben izango zana. Bigarrenean gertatzen zana zen, Agirre, Zumalakarregi zombia berpiztu zutela zeintzileri karlistek eta nolabait zebilela gizaki guztia jaten. Orduan, zombiak elikatzen dira giza burmuinaz, eta vampiroak elikatzen dira giza odolaz, orduan hor interes talka bat dago. Eta orduan, Partido Nazional Banpiroak ikusten duenean bere elikagaia kolokan, orduan berpizten dute Agirre Banpiroa eta harzten da bereien arteko borroka bat. Eta hor bukatzen da pixkat bigarrena. Eta hirugarren hontan, bigarrena bukatu zen lekuan, dela lortu zuela garaitzea Zumalakarregik Agirre Banpiroa, eta hontan, zonpiroa da, zombi eta vampiro arteko nasketa bat, behingoz zerbait sortu da Euskal Herrian eta ez dator Ameriketatik, zonpiroa, ez dakit existitzen da, ez da existitzen, berdin du. Baina zonpiroa da, tronuaren bila dijoa Euskaldunen errege proklamatzeko bere burua, eta aurrean edukiko du ezker abertzalea berpiztu den Antxo Azkar momia. Eta bidean, gauza asko pasatzen dira, jende askorekin topo egiten dute, eta nolabait, bada humorezko abentura bat edo horrelako zerbait. Ez da satira politiko bat, ez da zombien pelikula, bai bada ez, baina zombien pelikula bat baina gehiago da. Azkenean da euskal irudikario amankomuna elikatzeko saiakera bat, bai da herri musika
modernizatzeko edo gaur egunera ekartzeko saiakera bat, bai da pertsonaia historikoak hartu eta gaur egunera ekarri. Gara pixka bat, ez dakit, gure ondasun inmaterial hori, ez dakit, filtro batetik pasa eta gaur egunera ekartzea. Eta bai, azkenean gaur egunari buruzko pelikula bat da. Pixkat, pelikulen filosofia bi pertsonaietan, bi pertsonetan oinarritzen da. Bira, talde batetik Xaon eta beste batetik Mark Legasen. Xaok egin zion garai batean elkarrizketa Zumalakarregiri. Eta hori irudikatzen zuen Zumalakarregi bat, ez azken euskalduna bailitzan eta mito bat eraikitzen zuen, ez zen errealitatea. Interesatzen zaiguna da mitoak eraikitzea euskal irudikari hori mito horietaz eraikitzeko, ez joateko Ameriketako pertsonaietara edo ez kultura horretara gure identitatea eraikitzeko. Orduan interesatzen zaigu Xaok egin zuen hori bera zineman aplikatzea. Xaok mitoak eraikitzen ditu bezala, Mark Legasek mitoak deseraik egiten du. Mark Legasek idatzi zuen Antxo Azkarraren parabola eta hori irudikatzen zuen askotan magnifikatu izan den Antxo Azkar hori, bai ezker abertzaletik edo bai, kontatzen zuen hori. Antxo Azkarra zegoen Granadan, ardua edaten eta burdeletan Gasteiz erasotu zutenean eta inporta ez zitzaiolarik Gasteiz galtzea. Azken finean hori, erregei berdintzaile herria nolabait. Inportazioena da ondo bizitzea eta hor zegoen. Jendea mitifikatzen du iragana eta baina errealitatean, ez dakit. Mark Legasek desmitifikazio hori egiten duenean, hori ere interesatzen zaigu. Ez dakit zinea da, zer da hau, hori beste batek esango du. Iruditzen zaigu lan egiteko modua nahiko ezaguna dela gure herrian. Azkenean auzolanan lan egitea nahiko agian ez da oso ohikoa disiplina honetan. Ez daukagu dirurik eta orduan egin dugu baliabide gutxirekin genukanarekin. Orduan dirurik ez daukazunean zure denbora aplikatzen duzu hortan. Zuria eta inguruan batzen zaizkizunena. Orduan horrela funtzionatu dugu. Bai, auzolanean eta pixkat egizu zeu filosofia jarraitu, hau da eraiki bertzela almadia bat, zuaitza moztea jun, azte bukera balenago, eraiki zerbait flotatuko zuena, eta holako. Gu azkenean elkarte bat daukagu, Katiotxak Logia izeneko elkartea, eta hori erabiltzen dugu pixkat film horiek ekoizteko. Eta taldean bagera hilagoai bat lagun, orduan hori izan gara pixkat talde motorra edo ekoizpen taldea edo. Eta horiek ibili gea ia gauza guztiak egiten. Gero ere bai, aurreko filmeak proiektatuz eta erakutsiz eta horrela eta ezagutu dugu jende asko. Eta jende asko ez zaukana interesa parte hartzeko. Orduan, oraingoan, egin behar genunean abisatu genuen jende guzti horri eta parte hartu nahi baldin bazuen, atea irikita zeukala.